ez da oso begirada sakona bota behar, ekonomikoki eta sozialki Nafarroa bide okerretik doala ikusteko. Langabeziak 50.000 tragedi personalak biltzen ditu. Milaka familiei lana falta zaie. UPNek oinarrizko errentak zekarkien bizitzeko gutxieneko saria kendu die familia ahulenei. Pentsiodun eta etorkinek ezin izango diote duintasunezko osasun eskubideari aurre egin. Milaka ikaslek ikusi dute aurten ikastea askoz garestiagoa dela, hezkuntzak txarrera egin duela murrizketen eraginez. Bestalde, Madriletik inposatu diguten bezak kontsumitzaileak eta herrialdeko enpresari txikiak ito egiten ditu. Rajoyk Madrilen erabakitzen dituen murrizketa neurri guztiak inposatzen ditu Bartzin andereak hemen. Non geratzen da gure burujabetza fiskala, egiaren tenorean ezin badugu gure defizit tasari buruzko erabakirik hartu, edo zerga garrantzitsunei buruzko erabakirik hartu. Gauza korrela, Euskal Herria Bilduk beste politika ekonomiko eta soziala posiblea dela erakutsi nahi du. Eta horretara bildu gara gaur ona, hori iragartzera. Nafarroak nahi duen eta bere hiritarrei komeni zaien betorik gabeko politika ekonomikoa egin behar dugu. Horretarako botere politikoa gure esku hartu behar dugu, Nafarroak bere esku hartu behar du. Euskal Herria Bilduk lehenengo neurri multzoa aurkezten du gaur Nafar gizarteari. Neurri hauek eztabaida piztuko dute instituzioetan eta kaletan. Eragile politiko eta sozialekin eztabaidatuko dira. Helburu zehatz batekin, Nafarroaren sakoneko aldaketa politiko eta soziala ahalbidetzea. EH Bilduk hasieratik politika fiskal desberdin bat planteatu nahi du Nafarroan. Eta horretarako lau zutabetan oinarritzen den aldaketa sozioekonomikoa proposatzen du Nafarroan egiteko. Orain deskribatuko dut modu labur batez lau zutabe horiek. Lehenengoa, aldaketa fiskalerako proposamena. Gaur egun UPNek eta PSNek ezarria duten eredu fiskalak desberdintasun nabariak sorrarazi ditu eta beti ere kaltetuak langileak izaten dira. Onurak jartzen ditunak eta harrapatzen dituztenak beti aberatsenak. Horregatik guztiagatik premiazkoak ikusten ditugu gauza batzuk egitea. Lehenbizikoa, pertsona fisikoen errenten gaineko zergan progresibitatea handitzea. Gero, etxe bizitzen eta pentsio planen kenketak murriztu behar direla uste dugu. Horretaz gain, kapital errenten eta lan errenten gaineko zergen inposizioa parekatu behar dira. Ondarearen gaineko zerga modu zuzen batez eta justizia ezarri behar da. Enpresek dituzten zerga kenketak eta pribilegioak murriztu behar dira. Eta delako sikabek, haiek ordaintzen duten zerga hori berrikusi behar da gehiago ordain dezatela. Hori litzateke lehenbiziko zutabea. Bigarrena, iruzurraren kontra egitea. Nafarroan iruzurra oso zabalduta dago eta horren kontra egin behar da. Horretarako beste neurri batzuk proposatzen ditugu. 2013 urtean iruzur fiskalari aurre egiteko aurrekontua eta ikuskarien kopurua bikoiztu nahi dugu. Iruzur fiskalaren zulo ezkutuak azalerazteko tresna eta mekanismo bereziak ezarri nahi ditugu. Iruzurraren kontrako zuzendaritza orokorra sortu nahi dugu Nafarroan. Neurri hauekin uste dugu iruzurrari aurre eginen diogu benetan eta ez bakarrik hitzez orain egiten duten bezala. Hirugarren zutarria edo zutabea ekonomia eta fiskalitate propioak zehazteko mekanismoen aktibazioa litzateke. Horretarako bost proposamen ekarri ditugu. Lehenbizikoa, Nafarroaren eta Estatuaren arteko hitzarmen ekonomikoaren ezoiko bilera batera deitu behar dugula uste dugu. Foru hobekuntzak, bere testuan markatzen eta zedarritzen dituen eremuetan, Nafarroari bere politika ekonomiko propioak zehazteko dagokion eskubidea defendatzeko. Nafarroak behar du zor publikoa jaukitzeko gaitasun propioa izan,
estatuak bezaren inguruan egin dituen egokitzapenak nola moldatu behar diren eta nola aplikatu behar diren edo aplikatu behar diren ala ez, erabaki behar du Nafarroak eta bar. Bigarren proposamena, estatuarekin negoziazio bat ireki behar dugu, gizarte segurantzako kutxa bakarraren inguruan. Gizarte segurantza sortzeko, eskuduntzaz jabetzeko eta Nafarroarako kutxa propio bat sortzeko. Nafarroa Ecofinen egoteko eskakizuna luzatu behar du eta onartu behar zaio. 2013 urterako zehaztu den kuporako kantitateak beheratu behar dira eta gutxitu behar dira. Nafarroak ez dizkioin beste diruak eman behar Madrili, batez ere ematen dion diruen artean guk nahi ez ditugun kontzeptua daudelako, monarkia dela, ejertzito edo armada dela, gobernu ordezkaritza dela eta horiek. Eta bukatzeko, koordinazioa bultzatu behar da Gipuzkoa, Araba eta Bizkaiko ogasunekin. Horrela, Euskal Herrialdeak elkarturik Europar Batasunaren aurrean indartsuagoak izanen garelako. Hori hirugarren zutabea. Laugarren zutabe bat proposatzen dugu. Gasturako irizpideak aldatzea. Instituzioen gasto politikak kalitatezko zerbitzu publikoak babestera zuzenduta egon behar du. Kalitatezko lana sortzera zuzenduta egon behar du Nafarroan artean. Horretarako, administrazio osoan gobernuko eta enpresa publikoetako goi karguek dituzten privilegio ekonomikoak eta estatusko gehiegikeriak kendu behar ditugu. Langile publikoen lan eskubideak kaltetu dituzten PPek, Ezarri eta UPNek babestutako neurri guztiak bertan bera utzi behar ditugu. Mesedeko trataera erakusten duten aurrekontuetako izenezko partidak kendu behar ditugu. Eta zerbitzu publiko eta gastua lehenetsi behar dugu erakunde pribatuak finantzatzeko bideratzen den gastuaren gainetik. Eta bukatzeko adibide batzuk proposatuko ditugu. Lehenbizi, abiadura handiko trenaren eraikuntzarako konprometitua dagoen gastua izoztu eta jeitsi behar da. Izalpeko bidesaria deituriko finantziazio formularekin konprometituak dauden kantitateen berehalako errebisioa eskatzen dugu. Euskararekin lotuak dauden diru partida guztiei UPNek ezarri dien anorexia finantzarioa konpondu eta aldatu behar da eta diru gehiago eman euskara bultzatzeko. Osasun erakunde pribatuekin sinatu diren osasun kontzertu guztien berrizkuspena eskatzen dugu. Alor pribatura bideratzen diren kasuen kopurua murrizteko. Enplegu plan berri bat osatu nahi dugu. Erakunde sindikal guztien parte hartzea kontuan hartuz eta ez orain egiten den bezala sindikatuekin kontatu gabe. Plan moderna delakoaren goiti berako errebisioa eskatzen dugu. Tokiko entitateek, gure udalek, birfinanziatu behar dira, birfinanziazioa behar dute, dituzten zerbitzu eta eskuduntza importantei aurre egin ahal izateko. Eta gizarteratze errentaren legeak bertan bera utzi zuen oinarrizko errenta izenarekin ezagutzen zen diru laguntza berreskuratu nahi dugu eta bideratu. Azken finean, gure proposamen hauek alternatiba bat osatzen dute UPN, PSNek ezarri duten ereduaren aurrean. Nafarroak behar duen eta herritarren gehiengoak eskatzen duen aldaketa politiko eta ekonomikoaren adierazgarri izan nahi dugu.